hasiko da lanean gaur, Unai. Diskoak ipintzen hasi aurretik ordea, Las Fellini, Bilboko Transformisten ikuskizuna dago iragarrita. Jendea festa egarriz etorri da tabernara. Zertu nahi duzu? Bitu, azara ez dira zu, piña zuku bat, da niko graz komunera. Hau zuna, vale? Vale, vale. Kaizo, Andoni, zela, zer modu? Ondo, ondo. Nire laguna. Kaizo? Kapitzuzi, Andoni, Navarri, Andoni. Bola, stand down. Zerra, ez bemen, badurakean? Ba, erdi galduta nadil, unai number 5, bueno, number 6 da orain, ez da? Number 6, bai. Bilboko gaua ez da dutzen, da hemen, txer? Bai, ikusi makusi, hemen lan egingo dugu orain. Gabaz, ikusten duzuna da, hori, jente askok erabiltzen duela gaba egunean egin ezin duena egiteko. Ba igual, bitu, gabaz ikusiko nuke hori, frustrazio asko. Eta arte asko ikusten dut nik gabaz. Gauza asko egin aldira, askatasun asko dagolako, eta askotan ez dagolako prejuizio horik, ez, arte inguruko prejuizio horik, o... aparentziarik edo, ezakit, gabaz horkuntza asko dago. Zer ez zarete, transformistak edo... Zer gara guk, transtornista! Transtornista. Ah, bueno. Kabaretak, doreak, transtornismoa... Baina horrek ez du pixkate, ez dakit, txoke egiten euskal, ez dakit, euskaldunon, ez dakit, ez, ikuspuntuarekin edo ez? Si, ez hau da euskal kabareta, eta hemen dana urutzen da. Dana, bai. Ba, bueno, ikusiko dut, ez, zen ikuskizuna, eh? Ia gustatzen zaizun. Oso ondo. Bale, bazkerrik asko, eh? Zuei, zuei. Buzu bat. Ba, bi, nahi baduzu, bi? Bat, bi. Bi. Agur, nenita. Agur. Agur, Andonia. Agur, agur, agur. Jo, zelako gizona, zelako gizona. Venga, altxa, altxa, denak, denak. Inior ez du galdetu behar. Gaua inguratu orduko, garraldan ere ari dira animatzen. Modesto glortu du jendea dantzan jartzea. Venga, va, osa no, venga. Ay, ay, ellos coche. Hala ere, beti bada, bakarren bat, lotxagatik dantzan ez dakielako edo abestia guztoko ez duelako dantzatzen ez duena, hau marka. Ez dago ba modurik, azkenean ni neroni jartzen ez banaiz, jai daukagu. Ea zerbait egiterik dudan, nirekin dantzaterik nahi ez duenez, ea behintzat beste modu batera lortzen dudan muti jau dantzan jartzea. Nekatu xamarra ikusten zaitu. Nik uste txanda egin behar duzu dala, eh? Bai, behin hasita, ingo du zerbait bien artean, eh? Ustez, dantza egin nahi ez zuen mutikoa animatzeko hemen ari naiz Modestori laguntzen, baina alperrik, mutil batez, ia herri osoa geldiarazi dut. Unai gaueko diskoak prestatzen ari den bitartean, teloneroak atera dira oholtzara. Las Fellini, etxeko kabareta du izena, hirugarren show berriak. Ezagizu ze bijita izan dudan. Zerlineak etorri zezit. Hona? Hona, hemen, horaiz, eh? Eta du, nint? Eh? Azena ondo. Azen gizon puztak, eh? Ez du, gaueko faunan denok ezagunan zarete eta ondo podatzen zarete. Bai, Bilbo txikia da. Zerlineak lagunak ditut, guztoko ditut. Eta bai, horoko herrean nik uste Bilbon dagoen gabeko jende gehiena ezagutzen gara. Oso ondo, ba, hemen giroa bilpillan dago. Baak izun lanean hasi behar dutura. Bai, ja, lazer. Horrein txera ia lanaren hasiera, baina, ez daizu, derronka badaukaz. Eta ia hau jartzen duzu, zure musika eta gero. Eta ia Fellini tarrek eta jendeak eta nola rehartzen behar dutu. Horne? Favoreak ingo dutu. Venga, unai. Bale, ba. Zorka izan, eh? Venga, ba. Zantza ingo dugu. Aio. Guzten egon gora. Agur. Gerarte. Eskerrak Modesto erromerietan eskarmentua duen eta badakien jendea nola animatu. Bakitu txokolatero, joe, jende guztiak dantzatzen dena. Eta oso ondo heldu da, pixka bat jendea, ez dakit, nola bait, libratzeko, lasaitzeko, ongi pasatzeko. Eta pixka bat lagunduzke hozuk, ba, mundiala. Segun nola jarri, noiz jarri, nork jartzen duen,
ez da berdina nik jartzea, edo Madonak jartzea paketo txokolatero. Ez dakit, ikusi beharko nuke momentua. Posible izan alda, abesti hori sesio moderno batean sartzea, nik uste baietz. Bai, gizona, Modestok Garralda hankaz gora jarri badu, guk ere beste horren beste egin dezakegu Bilbon. Bai, bai, Hey, yeah, venga fuerte, fuerte, venga, venga, hoy. Hey, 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 vale, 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 vale. Bueno, listo, agur, agur. Agur. Unai edo Modestoren modura, asko eta asko aritzen dira lanean, gu festan gabiltzan bitartean. Festa gizon emakumeak dira. Konplexuak eta lotxak alde batera utzi, eta jendaurrera ateratzen dira gu alaitzearen. Musika dute tresna, eta dibertsua helburu. Teknologiarik berriena erabilita, edo betiko moldean, festa beti izango da festa. Momentu batez, aste guztiko penak eta kalenturak ahazten lagunduko digunik topatuko dugu. Bai, moda-modan dauden tabernetan, edo guztiok ezagutzen dugun kantuark zioen bezala, edo zein jarriko jaixetan. Ondo loin? Uno, no, dos, eh? Ahora, otro, ahora, otro. Baina, tita, ¿Azkenen berdinak zian zumoak? Es. ¿Zumo de plátano? Ba, sí, no es de plátano. ¿Y ese? Zaten de manzana. Ah, sí, manzana, o sea, es manzana y plátano. Manzana de plátano, mislao. Ajá, ajá. Sí.